Nire Egun hon. Sonia Bonifacio da, gaur 2015ko azaroaren 24a da. Alberto Katenatzirekin nago, Ramon Gorosperen etxean, Mañarian, eta gurekin ere Niebe Sartabe bere emaztea aurkitzen da. Bai. Eta gaur hasiko gara elkarrizketa bat eginez Ramonekin, Estatu Batuan eman zuen denborari buruz. Orduen, hasi baino lehen, Ramon, galdetu behar dotzut, lehenik eta behin, ia, baimena ematen diguzun elkarrizketa hau egiteko, permisoa, eta publikoaren txat eskura garri egoteko, etorkizunean. Bai. Bale, eskerrik asko, Ramon. Orduen, konta ustazu pizkatxo bat, hemen Mañarien egon zarela bai. Jaio zinenetik, ez da? Bai, Mañarien. Mañarien, Mañarien urte bez. Non jaio zinen, zein baserritan? Ibarra. Ibarra baserritan. Bai. Hortxe. Hortxe goi zen. Eta txikitan, zer gurasoekin, zenbat anai arreba zineten? Beratzi. Bederatzi. Eta euren izenak, izan aldo estazuz? Batzuk, behintzat? Felixa, Sarrona, gero ni, Tomas, Beatriz, Irene, Begoña, Jose Mari, Ameratik ez izan da. Gloria. Jose Mari, Gloria, bai. Eta zuzinen, bigarrena, ez da? Bai. Bigarrena. Felixa Sarrona. Felixa Sarrona eta gero zu. Eta txikitan zer egin zendun, eskolara joan zinen, edo zein zan zure bizitza hemen? Bai, maini eskolara. Maini eskolara. Bai, gero Mariz dara konetan, uste betar bi. Durengora. Bai. Da zer ikasi zen nuenan? Ez eba. Laurreglak. Laurreglak, justuen. Da gero handi, basola bigarren. Nola gazten batu? Basola. Ah. Ardua botaten. Bai. Eta nire izan duen orduen. Da gero handi, ardua botaten da, hogeita zei urtaz eskondu. Bai. Eta nola ezagutu zen nuen zure emazte gaia ba? Mañarien ezagutu zinete? Bai, krizia da etorza hona. Eta gero ez dut lomun da, atzatik edu ezin nien. Bero gezak. Bai, ez kondu. Bai, ez kondu. Zenbat denbora egon zineten adibidez, nobizo izaten edo ezagutzen ezkondu arte? Urte bete nubi gero, azko ez? Zer, emeretzi urtazen famelitza benda. Emeretzi urtazen guna juliak? Emeretzi urte gazo oso gazte. Zeuen zemerik nagusiena. Onbo nio, hori ben zan. Bai, ointxe. Emeretzi urtaz. Ointxe pizkatu bat, ointxe iten dugu. Eta, ez zemat urte gazo eskondu zen dien ba? Eskondu zen Niebes? Hau emeretziaz. Emeretziaz eta emeretziaz jaio San Julián, zure lehen zemien. Bai. Eta orduan, zoguek eskondu eta hasi zinen ja hemen lanien, ez da? Bai, ia kantelan. Kantelan gero, zautik eskondu eta kantelan funtzen. Kantelan. Eta zure gurasoak bitartean, batzartean zeuden edo... Bai, batzartean. Ez zuten egiten lan beste lekuren baten edo... Ez, haitxek eta amak bazarretzen, da haitxek fabrikan da. Fabrikan. Alda mongun. Nola ditzen zan fabrika? Hemen ez izuzan. Laminazionez... Kozmartzaba, lirionto. Hemen inguruan orduen izuzan. Ba, izuzan. Unia gehatut edo. Bai. Eta orduen bai, batzuk behar baserri zen, eta oso hasi zinen orduen ja kanteretan lanien, ez da? Kanteran, bai, da gero kanteran da nabilen, berrok eta berroi urte arte. Zeinetan egon zinen lanien, zein kanteran? Aperri bai. Aperri bai. Bai, da gero, hortik, hau etxie beha, eroz, etxek eskangen, haitxekin da gero arda bitxik etxizan, da etxek eskangen da, Eztia erozteko fabrikan kantaako jornalaz erozio zen. Bai, eta
milioi egen ez egarraztu. Da, alane, akurtzen Ameriketa eskabat dira. Gara kurutzen. Eta norekin hitz egin zenuen hori? Nola suertatu zen aukera hori? Norke zan zen? Ameriketarako gamen emigrantez. Emigrantez eskiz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 k
irurterago. Osea, Ameriketako ministerio irurterago. Da, eretxe ziren, otra vez pakada. Hane zartu ezien, atzera, bi ditu inuzen. Iru urte egin eta gero, bai. Da, nik, hana apretu nabenn, da, batzuk eba, bi eldu jabezan, iru urte egin urteko, ez abe, maletu da. Nire hane jabe egun zan, baina be... Zure anaia zein izan zan, egun zana? Jose Mari. Jose Mari joan zan. Bai. Zurekin joan zan? Ez, gero. Baina, ez da, maletxo, arte gana zaindu inbidia. Ez da, arte hona ibilitza. Arte gana abandonau. Da, etxera bieldo abien. Da, ala nagusti be, atzera be, arte gira mi juen nintzen. Atzera be juzan, baina atzera be torri zan. Eta gero guetatu zen, baten gora gontzan bera gutxia, gordu, Urte betero, mi, altuna. Eta zure kasuan, Ramon, nola izan zan orduan? Ez, norekin hitz egin zen du, norke erosi zizun igual bidaia, bioiez edo... A mi Europa oskuen. Europa oskuen, bai. Bai, de, ez da guek, gobernu guek. Nik familie lebe, asegurute, hane guna nerdizia. Osa, emigrantez, la mitad de seguro, erdize, el estado de América me pagaba. Ah, estatu bat. Es, bai, se, humie seguro dugu txiko. Nire modu bine, hamen manieren guntan egin joan kostu dugu bine, nire modu famer eta, gero, Kalifornia eta juta papela egin mirrezen zan dugu, hamen papela bete, zelan, hamen gobernu eskatu eskut, obligazio dukena paetako erditzea. Hamengo seguruek, erditzea hamengo gobernuek, eta emigrantiei besti, amerikanuek. Obligauz. Zure familiantzat, amen. Hamen zenukan familiantzako, zaten duzu. Ba, humi ez seguru, eta hori, zu kanpoan zonden bitartean. Bai. Eta orduen amengo segurua erdia pagatzen zuen amengo gobernuak eta bestia. Bai. Emigrante gozun hartien. Gero, emigrante, eguztan denporan bep, sueldu eukin dituzet, como primera, segunda y tercera. Baina nire, hane pastorona ona, uztabak, Kaliforniara eruen, da banderiek judu nuen. Da banderiek judu ezkero, ja derechu, ja amerikanu gudan zan. Da agete gehiago pagatu zuen. Zure kasuen ezen duen egin, ezta? Ba, emigrante urteko onemezte egiten duen. Baina lehen urtean onemezte, biharren onemezte, diru garren nien. Baina nire lehen urtean, ja, zuzitu amerikanu inorioen. Ah, bai, bai, bai. Bai. Bai, residenzia edo, bueno, bai, residenzia edo, bai, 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 amerikanu. Ah, bai? Bai. Da, bueno, a ver, azteko, zein ingurutan egon zinen estatu batu eta nora joan zinen? Kaliforniara? Edo beste? Papela, Kaliforniara tara. Bai, baina, idao. Idaho, bale, bale. Eta zein, nola izan zan ara etxeko bidaia? Nondi joan zinen, gogoratzen duzu pizkatxo bat? Ba, hamen durungoko bat ibiltzen zan, jente bile. Da, gau apuntu ino zan. Apuntu nintzen, nau, da beste bat erogit durungon. Da... Zein zan izena, gogoratzen baduzu, edo... Ez da, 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 ez da,
Eru ginduzen da. Bai, Durangoko bat eta... Bai, bai, da beste, Naparra dago bai. Da arajuen da ba, anjuztu juen ikutu izan da... Karo, maletak eta eruen, da... Entime, lehenengo, aduan da ba, maletak erregistu ditu itxar izan. Da, ezin gen eruen, jatu ikusi be. Amendik. Da, hanbateke, celebre izan baina izan barra garra izan. Male, maletatik, aduaren denak, txoru zua eta, txoru zua eta, eta, ara, eta. Esto, no, esto, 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 kokor, cuando vuelvas. Jo, txoru, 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 batzu, barra itxabi, baina bezatu ez. Ba, koinak erbizengin botu labi ero, likurra. Osta, dejate egiz ebez. Da, jo, harrike txoluzuk dero abezan, da. Gengo esan egitak, usan batek, da. Jo, ez da txoluzuk da. No, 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 ez da, ba, zakogerre, kando, bueno, da, amenikaz. Euren zako. Lonski bai. Joder. Bai. Bai. Orduen, suposatzen du bat, nio bezekin egon zinela, eta zer eruen zendun adibidez Estatu Batuetara? Zer eruen zendun maleta handizek eruen... Ez. Erropa batzuk eta doz botila bi koinak ero, holan. Zer egin eruen. Eta koinaka bai pasatu? Bai, pasatu zegin, bi eriru botila. Pasatu zegin, koinak ero. Ahora, ane etxatere egoten zan urzaba, ideako zera, kompainiako eta funan tale, funan tale, bera, con nosotros. Erudu izan, ba, Amerika urzaben etxera, da inte, grandik, ardire, no? Horre, erretratu, neusen moguen, lehenotan, ba, Pentsuek pasau da, gano eaztafe jomun da, horretan ibitek izan, rentsuen. Rentsuen, da. Rentsuen, da, bestiek ero, ba, egun jozengu, bil-bilotza itxen hor duen, da, gero, zertu hor duen, basoa bilotxeak eta inda, bandak ipinia iguen, batzu basola, ardire eta bezatzu rentsuen, da, nire ardire kunetzen. Arde, uso abio nuen da, han... Hori neguan egiten zenuten? Ba, udan. Udan? Arde, da, neguan atzera, bueltan entorretzen zen, arrentzula, pare ziren nintzeko, bilotxoak eta, bilotxoak eta gaitzen zen, arrentzuen nintzen genuen. Da, han behar biharazko mirtzen zen. Biharazko guan. Hau, hamen... Ardizek gabien, batu barruen parezizu zen joan, baina ez dut kampuen, ardizek dan bandia da, bilbiota zen egiten duen da, arrabote barruen sartu berzete zen, da barruen txikeruak, eurilekuek, jaten guen moteko da zera, da batu gitzabe zen bilioz biguen, berzatu biru, Batak egu gole, ez nazko eguta, bezala tegitzi. Da, ez nazko duken nahi ba, egu gole, bat etxaben da, aria bi ipini bier. Da, bidek izan egu gole, ez negitzite bat, bat behar mantenio zuen. Da, hankambitzen da, nabi ezarrotu zen. Zer, bat abesti izan begurtziten. Eusa, zure bilotxo, horrek hartzen jorek, nire bilotxo ez da hartuko. Da, han behar zarretzen narru egin du, bilotxai, da bebezti sartu, da, hanen ufeinela, han itxabert. Da, gero... Bindotzekin asko egon zinen orduan lan nien? Bo, biharazko, biharazetzen lan. Biharazko. Bueno... Eta, mendira joaten, bero, basora joaten zinenean, norekin joaten zinen, zu bakarrik beste batekin? Ni, lehen urtien lagunaz. Da, gero, gero, beste irurtu ditan bakarrik. Zu bakarrik? Bai, bakarrik. Eta
zenba denbora goten zinen bakarrik. Ba, etxe gandri ero, usa ba, erotortzen, arrentzuen, jaten guaz, aztien behin ero. Aztien behin. Ongo jaten guen egite ginen. Na, ostazien, kanperu, egite ginen, duen kanperu, ipintu zuen, jaten guen. Da, batek arrentzi zain du, da beste batzuko, jaten guen kanperu. Hame, zegoen batzuk kanpedonga gote ziren, launtzeko, baina bestatu, ingresi, da ingresi, eta mazaren deskapeta ben, ezean nobezi topeta ben, da, a trabajara, ara gode nion guztu gure, hama, batzu notz, batzu gure, egure zaldo dugu, ara zaibiko puntuan, arrazitek da, Hala egun zaurdu dugu, kumbirtzen zen. Zer baina ardzega, altzeta mazien, gero topetan ikusi egin. Altzatu bat zinezu lehenengo eta adi egon, ezta? Bai, handu bizan. Da, ardzide gandik, angoiko puntatik be, orto puntatik, handloin, horra beko errakara bekatu bila zen, eberdireko unilean dizien. Guneran da, pantabikoen, atzera ibizte zen duzen, behatu nire legutik, atzera goli jote ziren, gaberako gola, gola jute ziren. Da, biharazko emertzatzen. Da, deskote mazen jen behar zen, beste, hamen mando bat, beste bat hamen, zer jen da, junto bezkero, mala hostia. Gara, arek apartizu zen. Zer ba denbora egon alzinen ardi guztia juntetako, ez da? Denbora egon. Komedek mirzen duzien, ardizek kontako. Biak lege hundu jo. Eta zer gertatzen zan adibidez ardi bat galtzen basan edo galtzen basen du? Bai gertatu zitzaizun? Galdu asko. Bai, ez da? Bai. Eta gero gabarekin? Hau, na ardi joan galdu. Zer guztien ba. Andote ziren, higo lagamendik egun maten komisarion zaibira. Biherrenin bitxon jara. Arrazi, janala, janala. Hamen di, Madrilea nugu egin. Janala, janala, eruen izan zen da. Hamen di, gara egin zen, ekutzen zen joan kuadrilean, arti kuadrilean. Lehu aritxo. Ego bost aritxo. Da, bete, aritxo budu bat zazien. Da, antxe, hamen di, gara, Aritxun batzuk edo, ardizien batzuk, falta bat ziren, marketu egin zuen ardizek. Aminetik, aritxik aldo zu bat. Zer, amen egun zu bat da. Da gero, topetxu zare, atzera, falta dienak. Zer, aritxo bat gutzeko, falta bat zero, amar ama oztu bat ardi, kankulu eta zeran. Da, amar ama oztu bat ardi, falta osak. Da, atza, bizamun egine, Eta kanpedu batzakan unha, bere tortu jatzun. Bile, baina, hori, estudiante egun bat zen joan, nota idu jo. Lazo eukak zon tuiaz. Azu tamien. Eta idan bat zinen bile, ez da? Ba, da, nora jumbiak. Da, bat zen neu rolu zen, kantzut amendik gan jongun da. Bizan honi egin beha, topetan milite kantzut da. Jo, nomo, ez da, komo gero bat? No, pererone bat. Como que no? Levantate, me cago en Dios, si no, enséate ahí un tiro. Esa... Altzen zan da... Eskapu gaben. Esa letorri loitu, karra kampo da. Esa letorri da... Bilamon dien... Zera... Arkos. Apelleru usabak eta... Oie... Arkosan... Ba... Abizena. Ba, usaba, usaba, da, oie, fulano tale, no me ha querido ayudar, joder, esto me ha cansado y me faltaban ovejas, y ya sabía dónde se han quedado, y no ha querido, que son tuyos, ¿cómo? Sí, ¿dónde está? No sé, no ha llegado, porque le he dicho que le voy a matar, y no sé, no ha llegado, Ara que me va a matar, oye, perdón,
Eta, eta, altik eta la maleta. Venga, arrentxo. Arrentxo. Eta arrentxura. Arrentxo, eta despatxo bila bila. Ah, bai, eh? Bai, da. Nola saukan izena? Este, sí. Este, sí. Este, sí. Gero beste bat, bizamolien, goxaldien, datorren kanta baten da. Ke koño, ez ez zen, txigazan, ez ez zen da. Ate zen mando bi? Si, oie, gracias que me han mandado aquí. Si no, ya estaba muerto. Porque no se movía ni una hoja. Pero, claro. Cargándose tacas, afafa y cami bien, me digo, chico mierda, gracias que me han mandado aquí. Eta, sí. Non se guen va, pero hay chico, non se guen. Pero no es al... Ah, peruano. Barra lleva. Da que va, ale, es posik. Ba, inierda, va, siquean, ale inichaben da. Baina, batuk, Biera irasi juhul, da, ardi zega niri diela, da, arra zen dizaintu. Da, berak, arrentzu bini, jam, da, intze, templo, ba. Parazko nongo zetu dugu, kampelo. Da, gero, eskapo inutzen, handik, kompainia dugu, da, arrentzu ba. Zera, hotelera etorren zen, da, hotelien zeira, beste usa batzuk, jaketzen zen. Nire barretia, entzaira, dudungoko mielundi onain dia, karra zeruen da, zera azitia, etorri zan, arata, i, gorozte, ike, nebaz etorri biok. Ba, ez da, biherrik eta, noma, zumbiko eta, aletxe, hartu... Zenba demora... Egon zinen hori gertatu zanien, zenbat, bigarren urtien, hirugarren nien? Ba, hola, bigarren nien. Da, gero, arek eta lau urte arte, onain diaz, han pasan noen. Onain diaz. Zuna zan izena? Abizena onain dia eta izena? Ja, bendi, legorko. Baldi bagatizu, ez da, Luis onain dia. Eta badakizu, lehenengo konpainiaren izena, zein zan? Arkos. Arkosan izena. Bai. Vale, ardi konpainia. Ba, arkos. Vale, eta bestia, usaba San Luis onaindia, eta enpresa, edo konpainia badakizu izena? Konpainia ba, onaindia, onaindia, apilerua. Bede izena, zokan, vale. Vale, vale. Eta orduen lan gogorra, ez da, ardiekin jaten zineten. Ba, do, otak. Juele, Hemen di, madre arantzakuten mitzen zen. Da gero, bilotxak kendu ikuen. Bilotxak eta kendu ikuen, zerretzen zen, bandabi bat. Bilotxak kendu ikuen, ozera, pastore bi, da, kampero bi, arantzola. Da, arantzakin, Bat gatzen zen. Na ni batzua gatzen zen. Bestik, batzua. Na, batzua... Galdu duzu da, neguen da, ikuen gabertitza. Da, hartitzen, neguen, noen onduen urte ziren, ba, zebi ukurutzu dien ikuen, da, urdin dugu gabe. Ikuen gabertitzen, edurre botala da, Kinkan, ara nuntza. Ba, baino ezak. Na, haitxien, erara bade beti, arretzen, eskapetu zuen gabien, da, edurra bota lan da, arre, tobetxu, ikarretzu. Nola konpontzen zinen adibidez, ba, lo itzeko eta bero goteko? Non egiten zen duen lo, normalien? Ardiekin zan denean? Horro, karro kampu, Karro, bale. Bueno, arte egin, bueno, mende jorten izan erdien, tienden kampainak. Baina ostatzen, holan, kamino zinan donosko karrokampua. Tienda de kampainak beten zen duen zeu? Bai, kaballu egin. Ah, bale.
Kabailoekin, batean kampaino eta kabailo eta jateko eta txakorre txako eta erudu egin zer egin. Zer bat txakur egoten ziren zurekin? Txakur da zuzan bian zen dena. Beti ez? Ez. Ez, helikotero idealizi bitzen ziren da. Hane, gau bat kampu, pasu, galdu eta solido. Otatrau. Otatrau dide pastoriek. Horretik gabien dezkero, da topo ezin. Eta karra kampu da topo ezin. Da batzuk, kabailu honi zer ezkero. Kabailu honi implantatu da, kabailu honi berak erungutzu. Ez zereño. Baina asko kabailu lehelo bada. Igu beste bat duzen jartzen dut. Beste lehenko bat dela. Baten dugu horretzen da, kamen, galdu horretzen da, kabailu gazten izan. Gabetik da, bera, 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 keba. Horretzen gori, tienden kampainia. Atza araxe, atza araxe. Ja. Atza, pantau kabailu ganein da. Damba, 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 damba. Horre bat erudungun ezok. Edo nuen da, beste karra, zer batera. Beste batera? Ba, beste kabalio bat urfin hartu garek. Ordan beste artei matekin, bai, orkitu zinen ez da, topoen beste kabalio bat urfin hartu da, ale, edo nuen. Ale, edo nuen, da. Ale, txakurra gauzik eta. Zer da? Non salta, zulano? Galdu tautu dara. Bai, etorri hona. Hame loinko txukita. Bize kugungaz. Aurden elkarrekin hasi. Eta zure... Okorak, ni kabailu geroen. Etorri hona. Oine, ire kampamentu ez dugun da. Haintze. Behar loin, da bizamun nien, armozut da. Eta aurkitu zendun gero zure karrokampua? Ba, dira zinu eta bai. Bai, kabailo puti ega. Bai, egunez ezberdina da, ez da? Bai, da kabailo puti ega okorokor edo. Edo ben. Eta dibidez jaten zendun ze, astean behin... Okeri eta bruño gitu ginen. Hiltu zein duen, ardi bat, gazte bat, okolona, hiltu zein duen, bero honaren, gabetan kampuen egunez gero, egunez, honako, itxe, sakuada sartu, da lotu, da uligera sartu ez duen, da atza gabiene atara. Baina jateko, egunez egin duen, jateko, Gureina gutxe gaino jateko. Leko batzutan gero, ogutxe beha, gau gutxe gaino. Ogi edarra gutxe gaino. Gantzuen edo... Zulu bat egin. Horako, hori sekataron horako, zulu bat egin. Da, zuluin brazin. Brazin eta brazin atara. Gero, ondo miratzen da brazin. Obize egin, perola bat, lapiko bat, egitzen den da, arzitzen azar duen, zuluen, brazien, azpizion honen beste, da, alu betan be, leku itxi ibiar, jadanien brazien, botata tapetako, tapo, da gani, ondun tapo gani brazien, da gero, lurras, Zapaldu, keire ikutu dizik moden. Nahitze, ordu bete kankule eta gainun. Ondu itxe mazain honen brazi eta zera, ordu betien identik urtetabano guztiak. Er, iratu. Baina, iguela, brazak itxitua zero, ba, indongok, ordu bete behitu da, indongok eta ikusik eta, baina, ikustu mazain honen, ez araltzetan.
Atza, zuin dezu. Ja, haintza, hori, apelik gara, alta mundu gami bat. Baina hori gara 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 Lebadori gota, dure pelaz egin ez, masi eta ondo eta aztindu izin, lebadori gota ez da. Da, prate, azten, azten zen anotuan, ino ogutxe, lapiko esartu, da, tapo egute ez zi, da, ordu betera, de kategoria ogutxe. Ba, eta, okelik eta beha, hiru litxe izan txe, antxe, baro lapiko marro esartu, tapo egu. Okeli bai horrela. Okeli bai horrela, labean. Ba. Bu, hanondo. Hanondo, gero... Arrank... Nibes. Zea bai, amarro negarra arrank izek eta... Gugin arrapeta egin nuen. Zea bat egin zen dutxerken? Amarro nek. Arrank izek, aztuko, joda. Bai. Arrak izan da, gero, kasi ego askotu zen. Baina ez genuen jaten honen, siarbo ziren, korzulek eta asko gotu ziren. Otsu dugu bai. Otsu dugu bai, otsu dugu bai, hil da ben. Otsu dugu bai? Bai. Otsu monta apostazu. Otsu eki izan? Otsu hil da ben. Arra dizitara etortu zen. Nartzik bota dut zu zen. Bai, eta... Eta nola lortu zen duten otzua hiltzea edo zen okaten ba... Armari zen okaten edo zer... Armari, rinflie, fusile gutxe gino. Fusile. Bai, bai, eta... Handen pori bote zen duen... Lagune gurez gero... Entertentzen zen ezean apur bat, baina atrizti honka mutuleak. No, famili gitzi hamen irumetxikia eta arakutia. Arakunetxe hor duen hamen isurtzako batak hankuntu betxe zen da. I, Ramon, negar egin dok? Zer negar? Hemen negarrik nahi, inoztu apartak ero. Baina, txat, negarrik. Baina, ez nigu negarrik zaten da. Han, etxiako da zo. Beste, napar bat... Napar bat egotu zan. Da, nire bat egun da. Da, nozi enkarti, Andri enkarti hartzaren da. Negarrik, hau, nio, bete akaza, bete akaza. Aki toa la vida bat zaten llorando. Beta kasa... Triste, hasta? Triste, ja. Lehenko etxia, ametik eta Madrilera. Lehenko etxia. Da, nik beha, egu dana... Zertu nabien. Kabailu erretan. Perretan kabailu. Untziak sartu. Da... Oztigari egon da, eudana salatu nabien. Da, puf, da no dola da zera eta... Eta segon zinean... Ez. Antxa, txixe botik ega. Txixin da. Aizaz, da... Famelza, akorda zeratzen da. Hago na, lekutan ezak. Onitxo, trau zua dikoen. Pero siento que todo está aburrido eso. Y pues, si me lo sé, mola. Eta un niño va de coso... Va, es un metán, va. Va, hay que chichin, va. Pero te... Se os hace alcohol, ¿verdad? Se os hace esto, ¿verdad? Ahora... ¿Añado san, por duende? Va. A salir, santa, no, yo... A salir. Tipo, mota. Va, ya, no... Gero ni licentzio nintzen, no? Licentzio honako apendizaz. Maila behiko bat. Da, bizitzen da joan nintzen. Da,
negar baten. Da, minder, baina mutila, ospitalien, ingiles bez, ez bezakiat, etxeko binur bez, lau kanto ebegi dira mendizak, umez urte mo, da negar etxaben. Negar etxaben, da, behar, kago. Zer, ingiles ez egiten. Ez Batzuk gaztzeko eta bian ikestego. Biarri gara, bat dut inumez, haitz egiten egiten egiten. Gero hank hank egiteko. Baina guga... Guga ez egiten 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 egiten. Guga biarra. Gumi badaki, dana baina lehen guak. Eta ez zinen, normalan ez zinen, bakarrik euskaldunekin egiten egoten zinen? Bai. Edo amerikanoekin egiten egiten egiten. Egon peruan nuga asko. Peruan nuga. Ja Peruan etortzen hasi zen. Kanperu de, ja Peruan nuen. Zuan zinen, irurogeita amabian, ez da, 72. Bai. Eta esaten duzu, ba, urte horretan Peruko jende asko... Bai, asko etortzen zen. Bai, oin be, ja Peruan nuen omidu asko. Baina, apenaz dugu, ardi monoikoin. Ardi zekentu dut. Beste batzuk, beize egin mota ziren. Baina beize baino harri zen nik egun duna ben. Beize bai. Nik ba, 2000 harri inguru. Eta eukurera esan bikotxak. Osea, harri batek bilozbi. 2000 ba, Bibilaz, ba, bi, lau, bos mila. Da, uff. Baina, hori, zure kasuan zenbat ardizekin joaten zinen, basola, hainbeste ardizekaz? Hau nardi erdu, basa jo zen, beste, berren bilotx. Bai. Azu normalean, joaten zinenean, basola, gutxi gora bera, berreunekin. Bai. Da, betatu ba, bakar askoten zirenak, irurtu hau esan ba, igual miliardi, da, beste mila bilotx. Harek, erurtu hau esan. Gero, harek bilotxak endu ikuen, harek garritzek danak kuadrile batera. Da, han kuadrile bateko, pastori eta hartzain kanperua arrentxo. Arrentxo, eta berez, ni batzu egertzen zen. Arrentxo egin biharaztu egertzen zen. Kamikara, kamantak, da, uff. Arrentxoko bizitza nolakoa zen? Bihar biharazko. Biharazko. Bihar bua. Kamikara, trailerak, terribliak, fardu, karreut, uff, bero. Eta non bizi zineten? Etxe batean, danok batera, edo nola bizi zineten? Farduek pilatu, da, elizialako, monta egite ziren, gero tapau, negu lego, da, handik aztez ezan, rentxo da zabaltzen. Da, zabizan, rentxo unbe, preparatu jaten emoteko. Nahan behar kontu zuen bilbitzen nion, horrek kabailo duzen moruen, jateko zautzen katokonetik, kunela botatik gara, la, gaitxik urtuzan eta behiren, zakotik eta batzuk tripeluek, agera ahakago bat, antxe. Digo, larri jatab egin da, trago. Hame kontu gu bertzen zen. Bai. Hau gu lan egin eta be, Ameriketan joan bai. Da, leko honetara. Da, kanpar, behien. Alfabet dara eta baina, alfabetan be, jajateko duzu asko, alfabetan gu duzu asko, larri jan. Da, aixatu. Da, trago, jubola, ardi erroa nioz, garanta trago.
da. Zure anaia Jose Mari, bera joan zan, zu bueltau eta gero, zuia bueltan... Zaren jo torzan. Harina. Harina torzan. Baina, zu ongin estatu batuetan... Ba, neure, handan zan. Ah, bale, eta... Baina, beza, beza... Ni idan honetzen moduen... Ozan, basta du urrin. Urrun. Bai. Aida jotik urrun. Bai, da. Hane gezalat ez ez dena, Ameriketara juen asko ingo zan, ordu den plan. Nik lehen guzu asko ginda ben, lehen guzu eta Ameriketan, baina ino gerun ez. Zer, han beha, konfizantza zu ez, ez bada duzu, guza baina, guza baina eskatzen du, bien dizte lagun bat. Da, zuge, bien zuzu laguna, da, A txarra, txarra guztu eta mutu, zeu txartu behar zara. Biarri txarra guztu bada, zeu txartu behar zara. Zer bieldu ustek, zer gaburren ekarri jok. Ezen duen ekarri lagunik ez da familia? Nik ez. Ez que gierik baina. Kasu, Jose Mari, moguko, eta bieldu bat zinun? Bai, nahi txartu behar du. A ber. Arra danak traut ez ez ez. Bai. Ona tolesten orduan da, mainegi batzuk, funda da, pasu jo beno, tabernari eta funda da, ona eta bat ez duren zan da, etxekan du ega, zerien kampoa bat zinu gara, monsu eta, jambi gara ebilen egon da, ez da, hilari joga, Niaz dut zamatek, jo, ikaraz, amistadun dut jok. Amistadun epapez. Pastor egon esperon eta amistadun epapez. Ez zuzten, zin piensaz, bolber, erdaz bakitzen. Zin piensaz bolber, laida, io taroz lan vuelta tepago. Hori usaba, bizantzizun zebri? Bai, etxekan duriek. Ida, i vuelta tepago, eh? Si vuelves. Eta ez. Hone ka, oh, eta dene, amen. Gero hemen toko beharreta. Eta, aka, adibidez, han egonda, kontaktua mantendu zein joan zeure familiagaz, karten bitartez edo... Bai. Kartak? Nola egiten zenuten... Eltzen ziren karta gantzura edo kanperuen bitartez, nola egiten zenuten? Rantxora bihurtza behar, kartia. Hamendik, rantxora. Da nik, hau etxia, hankantan nabilela kontartezi etorri. Da nian ezi, Tomas behar, hankantan nabilela, errementari. Errementari abilela, Tomas. Da, hau kontartezi, ara kantara guntzen da, No, eta hori, periko gana, etxea, ba, zerren bitu gana, etxi horraz da. Nian ez egizan, neko hartu gala, etxia. Arrebiak, diru egin, depozitua arrebiak izten. Etxeago depozitu eta ordu etxe kontrastetzen zuten. Ordu ene energiak garen ez. Ordu epertzik hartu zela. Tximilizabako etxeke ez da gula bilzen joko eta. Ordu ene nagoetzen gatu etxela. Nala etxin. Hau hartu arte, hilien hilo hasiala. Diru, txautzea gaztala. Hane, ez zen dute gaztetan dirurik. Nik baino lehurtien Amerikanak diru ez joan dugunik ez dugu. Lehurtien. Gero, gazte bapes, txekia, direto, banko. Ez txipatago. Banko grau eta ona bidali edo, bueno, pego banku bidali, ezta? Bai, da. Harrek eta pao hartu dugu. Pao nahi nortu duena.
Folta ga Holanda. Azuk Amerikano pero. Etxe, aixa. Da zer gaur Eta sinen joaten adibidez herrira, zaki zein herri zen eukaten Hurbilen edo Gu. Herriren bat, hiriren bat. Ni bez. Telefonoa. Uren joa. Onde torgo de ostia ustek? Erre Suson. Ah, Suson san Hurbilena. Bai. Suson jute sinara taberna, ba, osea junta de esos. Ba, bierri de segena jara. Da, bierri ne faltabena. Ara jute san bila. Bierri ne faltabena, ara jute san bila. Herrira? Herrin bota gitxean. Han... Urbil zegoen orduen. Ez... Gabetan da... Kotxik eta egotu ziren, lagune batek edo zera da... Dintziki da... Jumbo, juritxe ziren. Baina han bota gitxea. Zer... Han nire lagune be... 6.000 euro aurreztu duk esan batek, da itxirzen basu behi, da biherri egun zen kala da. Da, uste bat ero bide da, dan ez dut, atzera ostriak. Oso, ideia zan aurreztea orduen ezin eten asko. Ba, aurreztu guru da bena, hango joan, basu ben, basu ben, bekatu ez. Eta lehenengo konpainian Arkos, ezta? Bai. Eta gero Onaindiarekin. Bai. Ezberdina izan zan lana edo... Bai. Ezberdina? Ez... Erantzeko, bai. Onaindia, baina... Onaindia, frutti eta kasik hobeto pasuta ben. Hobeto atendiru, karo. Arkos eto zan igura maustien. Da... Amozten jena azu bidizu zeren nion. Da... Bestia... Andri ero, bera egunero. Egunero, ero... Bakarren honetzen honen diaz. Da egunero, ero... Bai... Danetik... Melo, txandi eta... Hoi... Ero sumat. Jateko zorra. Jateko beto duen. Ba, bai, janon du. Oine gaunetan da, jodela hostia. Itzutun kapo bat, kapo bat ero, pabo bat. Pabo zara itzatzen jo, da haka bat, agero, mekabain dioz. Siku bat ez dut nengo. Siku, aprobetzen bezitzen, da jode. Apau zara jate, bizamu nuen betan eta mekauen dira, dira. Jate gu, basu ondo gata behin, bilotxak eta onena jota bera. Basagoen adibidez, esan dezazu, Andra bat zegoela, zer zan, bera da Euskalduna, emigra da? Ez, bizia lagun ezan, erder jakia ben, izan Euskalduna. Euskalduna zan gizena eta bera erdera zan. Bai, dibuzu dugu esan. Ez baina, Andaluna zale. Bai. Azan, Euskaldun bat da Andra Amerikana, orduen. Bai. Ah, bale, bale. Euskalduna, bueno, jaiotan, baina haitxeta, arraizu ganerostia, beren etxek eta. Na, Euskalduna, gaztatik ez Euskalduna. Ez, Euskalduna zindek izola. Baina, handik ez. Eta zuek egunero euskera sorduen. Bai. Bai, ingresa zake, ez tak zion da. Bai, ingresa... Hanen kontuz. Hana, ara bentzat...
Inorren ene bihotzen. Ez. Nera ez. Nera ne, ez hori baina... Zaman hau... Horten eba zinuen, ikusten da, Ameriketako Rubio bat emetekoen da. Haki bitik indesen, Rubio batek, desantzen zen zen, Ramon, Amerikan nuketarro ikusten da. Ez ez, behar ikusten zen ikusten, ikusten zen ikusten gara, gokete dira. Esaten duzten. Bitu, zelan... Onbe bat duzten, Amerikan nuek? Ni ez datarako da. Amerikanuk asko da, ze, eh? Bieg... Gaitek ero eukin izan, dorre Rubioak emetik, guen da, akibitin dauz, da nien, ataratun dauz, esaten dutza. Ramon, azure lagunek etorri ikusten da. Ez bezu nahi. Ez. Hemen, ez zara egoten normalean edo ez duzu mantenidu kontaktu, ba, han egon daun norbaitekin edo han egin zendun lagun batekin edo zuia, astu. Inoiz ez duzu pentsatu igual bueltatuko zinetekela edo... Ara joan da, bueltako nintzen bebe, zaraz edo pentsan da. Paragetan, otz. Euskuzia! Begitu ezin euskuzia. Aiz, otak. Aiziak, honi hor, hei. Ogoizia! Burdina, ebiteko zaraz ebiak. Ogoizia. Gibela. Arrazeli. Da. Kutsulioaz. Ebei da. Gabi loitu zola guen. Eukin da. Ez zein kutsulioaz ebei. Gortu da. Hemen dike. Urtana, errekana. Da. Gandariaz. Da. Bete. Da. Gan, ya, handiko nortuko, berro eta mar metro, kristola, kristela, nogorak eskundak azula. Arretite bezarretzen, edurre, gandit den lo, da pegau, da atzau zin, pegau zen, edurre. Eta hori hamen mainari me bai, eta hotza egiten duela, ez da, baina aldea... Bo! Leire, leire gertu zeu ditan. Oso, zer? Puh! Badakizu zer temperatura izaten zenuten, adibidez, hor, ardizekin egonda bazuen elurre beti? Asko bai. Asko bai. Bai, neguen bai. Neguen, ja, iru edurra. Edurre, bai. Da, igu sartzen izan da, oine lan sololata, gorde gozu. Da, gero, bedu gira zertu iguen, barrura, lupita. Bai, hane, ankontuz. Ankontuz dike, hane, nela gune betzen, negarrez ikusitzea, hartzen urtu karte lehitzen lan dira nero. Jode, hombre, si tienes que pagar la casa aquí, como yo, la hostia, no llore tanto, porque te vas a casa a llorar. Hane, kontuz. Zuka esan duen orde negarrik egiten ez? Negarrez baina... Aguantareko? Negarrik ez. Bai. Zarte guztik da guztian da. Gogorra izaten eta zure semea labak nahiko txikiak, ez da, amen. Zemat urte zituzten gutxi gora bera. Txiki ikondino. Bai. Amairu betetik bera, irurek. Irurek, amairu urte. Osa, nagusiena, amairu urte. Amairu urte nusienak. Amairu urte. Bixi. Da beste txiki jauk. Bixi eta, Julian bixi eta... Julian hasi zan... Arritzen beharri. Lehenango urkiolan, kirjau. Gaztaiatzen nire. Kirjau guza. Estima urkiori. Da gero, arritzea sartu hori. Hama urte, hono gomat. Da, handik arritzea sartu eta ekartzen nire.
diru posik ikortesa, diru korretu zindeo nien, da, baten, Antoinan galdu indoen. Zorri. Zorri galdu indoen. Detorri zanola da, alabola, eh? Ma, ikka, zorri galdu bot. Bizikileta. Zorri galdu, no, Antoinan. Atzera ikusa. Zun aurkitu. Gerburun gugunien, beste bat eta potze. Ezkerrak. Bai. Ezkerrak ez da. Bai, Markuko bat eta potze lagun bat eta Julian una. Da, ze, ba. Nertu potutxe, ze unso ginen. Bai, potze. Da, mirko horret izin dauen. Baina, enpatzu garrit izin dauen. Enpatzu garrit izin dauen. Zeran da. Bai, bai, bai. Kalenturik eta emotu zindutzien, handiek, handiek kalenturek. Nuen denborari eske eta... Lau urte eskaz. Ina, opa eta nina ben. Bai. Eta gero biara, hori esan behar dut dut biara lotu zen duen hemen. Bai. Bai. Behar hona lotu duen, eh? Gundizun jo mugarra. Bai, behar hona lotu duen. Da gero, haitxak. Ez da zan bongra hor duen biara topetan. Ez. Ordu mesu be. Ez dago lana. Ba, ez dago lanik. Zaona heldu, zuzenean etxe honetara edo ondino ez. Ez, ala. Ala, ezta? Ala jente. Zema denbora egon sineten bueno, hau akado da egin, baina ja segi dut honetan. Bai. Gaur zer bakatzen. Baina horre karra dut hasizian ien ja. Ona bakatzen. Anda. Eta fundizioan hasi fundizioan Navarra esan duzun, ezta? Bai, bai. Navarra esan duzta zu izen, ezta? Fundizioan Mugarran. Ah, Mugarran bakatu, bai. Ba, Mugarran, eh? Bai, bai, bai. Hor, helelango frabitie. Bai. Eta orduan, ba, pizkatze bat, bai, ja, hartzain moduen emandako denborari buruz gaia bukatzeko pizkatze bat, zure ustez, zer eman dizu edo erakutsi dizu edo zer ikasi duzu ba hor egon zaren denboran edo zuretzat izan da positiboa negatiboa zer? Positiboa egona, bierra da positiboa, kala positiboa hamen egon banetan familia mantenidu eta hau etxi inezin igur igur baixi humiak finek okuz, eh? Ba humi finek humiak, eh? Onda biz eskolasko ikisten dugia, da dan eskolik daro ongoa. Behar lehen, esan esan ongo moan eskolik eta eskolik. Hogeet irurtu daro, ez dugu, jubilatu da. Bai. Ah, jubilatu zinen. Bai. Baina hogeet irurtu. Bai. Iru irurtaz. Bai. Ameriketatik etorri berrogeita hainbat urtekin, ez da? Ameriketatik ni berrogeita. Berrogeita bostero. Da handi gero segidun sartu zan hor. Diruru urte eta erretik egin zan. Da handi gero nada, horre gabiz. Ondo da. Bueno, baso, ondo. Eta gauza bate, duda da gelditu zari. Zandostazu, erresidentzia lortu zenula, lehenen urtien, ez da? Edo bigarren urtean. Bai. Residencia americana, zandostazu. Bai. Eta banderana? Kalifornian junun da ben. Bai. Eta zer egin zen duenan? Ba, Espainiako banderia eta zin da... Danak. Embajada joan zinela. Ba, embajada. Eta Kalifornian paperak... Bai. Paperak egin eta lortu eta... Bai. Eta zelatik lortu zenuen hain azkar edo... Zakite, bakarrik hiru urtetarako baldin bazan? Usabak esan zizun, paperak egiteko? Hara, eta juro hartza... Andu bizen duen. Uiz hau nazpizien. Bandan egu zuditu Amerikan egin ezkero. Baina asko etxen gendrak eta ez dut du... Bandan egu eta juretan. Baina niri batxakaren ondo onoten da... Uiz hau... Juei, Andreas. Da, Kalle, juen ezten da... Hane, enbra batek Ameriketan... Ogoi izan baino, gehiago gara jodu. Egon gitzan, pastora atzko banderi ikuretako izaten. Eta nola egiten zenuten hori bandera?
Ayuntamiento de los Locales. Eta zer, zeo zer irakurri edo... Ba, joder, gor, como... como un capitano militar, militar moduen, Bai, orduen, amengo jura bandera bat. Ba, iguri. Da, hainbeste lagun egon ditzaten, da, gure etxe gantzen jo bai. Ze, Kalifornia urri nuen. Bo, da, urri nuen, da, etxe gantzen atzak juteko ba, ja, egun babi er. Nola joa, zineten boizetik, eta gero, kotxez edo... Ba, idaua. Da, etxe gandriega, etxe atena, hane kolon duzuen, da, gaur ezin dala. Bandari, gau, ez da, nekzitzen nola jumide gura da. Da, etxe gandriega juizan behar dut, da, zetxan du, ostras, de juzter, da, Ne uagar mandaria. Beste bizar. Da, han, beste egiz, ursa asuman etzen, nik bez. Baina, andra bat ega indarrazko dugu. O, han, emberoa sartu zen da. Andrak esan zuen eta... Ba, etzen ostia ze, ala, kuzan mandaria, por Dios, por la patria, danak esatu zuen. Zer... Ingeles ez edo nola egin? Espainio. Ba, Espainio mandari ba nuen, da ingelesa bizek. Da, ba, militar batzu hostia. Eta beste euskaldun batzukin juntzinen orduen? Etxe gandriaz. Bakarrik bi obio zinen? Ba, kunatzko dugu ditzen. Bai, baina, etxaren bian, bizamon arte. Ez zegoela, nahi zuzita. Firmi gota behar nesu ez da dut eta nik zertu nahen da. Da, haintxe gero, etxe gandrik ez ustena, unia bezkal duen bihu. Da, kurgintzan bezke zen da, katalako batzu gorteko bat. Da, katalako batzu egon zuen zuen, da, gizonentzako. Zer, horre gizonentzako, ja ez da bila baletu da. Da, nahi murtzen etxe gandrik katalakoek, Da, gero gizoletako topo ezin. Gizoletako topo ezin. Eta... Na, orde baz. Beste, gero topo gabezat. Ekarri zinen beste soinu bate. Bai? Bai, mexikano gune. Bai. Soinu bate ekarri zinen, soinu jositeko zinen, ha? Ekarri da, hanko bita. Eta... Ono, katxarro bat ekarri. Baiago ekarri zen nuen adibidez. Antik ez duri ez. Eruen dakoa. Ane, ara, azte dut, nire nire, eno nire zeu. Iburko guzti, no? Bai, bai, urruño, iburko guztiago. Bai? Bai. Hemene, anon dizanak, andra pera ondo egizik usten, zelan ondo egizanan eurek. Horrek eurek, mendiguru guek. Han, irbaztizan, Ni anegiek, Jose Luisek, han nirazten nabem beste, hamen nirazten. Jose Marik? Hamen bertan irabazten zan, zuten, hamen irabazten zan. Jose Marik, Jose Luisek. Jose Luisek, bai. Ni han nirazten nabem beste, hamen, baina han... Gasturik ez. Gasturik ez tegu zu. Familia hamen... Han bizimun hamen txarlat dugu, Dai. Han jornada se hamen menio txarra du, hamen jornada se menio. Han gente txarra du zira, hamen ingresa obotu zira nik. Han gente txarra du zira, hamen menio. Txarra du zira. Txarra du zira. Txarra du zira. Txarra du zira. Nire, handik etortzen zan, basoa, domeketan da, iguele, parka gero, eskondue gero, zeunue gero, zer emata, No, zer da mongo. Okeli edo munizio da, hori bat zerre zirek eta ben da, ara ez eta ben, impuestuek. Zer bat irazi, han ez da, txakutzio papazteik,
impuestu eta. Bai, ez. Ama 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 mino tarra ba. Ama mino tarra ez zitzen. Bai. Gero jaso duzu hango gobernutik gero jubilatzeko jaso duzu hango ez jakin dirurik edo. Bai, izan da hone alabien gizonak. Lehenengo urtsi dimana ben mandari egunen nabe dike denbora egiten. Onde bez urte bier. Igual hasierako ez dau kontetan esan. Bai. Denbora egiten. Nahi nina zen papela. Haren artik hartzen dau. Hartzen dau, baina, segun, guaztuko ziren, neu ba, harin jau kutik gure zen Ameriketara, zer da, padam, noa zen, Venezuela da dut be. Orta, diferente dira. Da gero, nik garek eta banderi jugu hartze be, harin denpera gizami, bali jo, bertako inarte. Eta gero gontzara kontatuan usabarekin, izan duzu berriro beragaz? Bai, ez duzu ez. Baina, hangoko, hamen Bilboko konsuloak un bai. Bai. Gure koinetu, hamen konsuloko bat zan. Dako un bai, baina, ja, handik ez horretz ezako, no, ez teko da derechek. Bai, igual urte gutxi izan zutenako, edo papelina bai. Bai, ez teko da derechek. Eta... Hemen nena zen, ama guztute fabrika baten. Bai, horrekin da lortu zen duen. Horrekin, balori zuzten. Bai. Orduan, noz baiten, pentsau zen duen zure familia ara eruetea? Keba. Hone, noa. Azu preste gongo zinateke momentu hortan, nibes, edo... Preste... Ni bai, ni preste gongo egitea. Bai. Unia, hau jaile gutarra ditu zara. Ni kuliana ke zeme estar amanda. Aite guste kun bio ni komo nita. Osi. Baina ze etorri. Eh? Atle etortego. Ah, bai. Amote goiz. Ah. Atle etortego. Vuelta ahí. Ando son es que digo el verdad. Ando son es que. Eh? Bai, asi ne atle etortego, bai aku bai. Bai. Baia igual pizkatu bat elkarrizketarekin bukatzeko. Igual galdera izango litzateke atzera bueltatuko bazina, berriro egingo zenuke, egin zenduna, Ameriketara joatea? Debalde bat zengo, zan nuhi da. Debalde deket. Eh? Baina, nia, haren nuhi jo. Debalde biztua da. Ez. Za, atzera bueltatuko. Amen, nia, angaldiena ondo biziok. Hane, kalien amen gomolo, te tabernetan da, inorruk zibes. Inor duzu eskala ino be. Ostia. Zegoela inor. Ez. Ni Amerika den duia. Nuk ez tegu guzugura... Tela bat zinima Amerikan horik. Ez da zua ikusi. Ez da, notze bat bintu. Eta horri, hango bat amat ez lehenengo aldia zan? Joan zinenean? En? Abioi ez, joan zinenean zure lehenengo... Abioi ez bandako lehenengo aldi esan? Bai. Zer nuen esagutzen orduen, zer zan bidai. Ez. Badakizu nuen dik joan zinen? Zein iritatik edo non eratu zen nuen abioi ez? Ba... Madrilea. A Nueva York. Nueva York a... Idao la, handik. Zer ditzen. Eta Nueva Yorken igual aduanan egin zenuten, ez da? Bai. Enkontra ostasuna maletena. Bai. Duan aduanan da, jode, alaz emoztu zizia. Maletak erakutu bier da. Jode, batek, txoizu bat da, txoizu bat da. Ostia, hori jo txoizu pilu bat dik. Hori jo txoizu pilu. Bai. Na, estos, como que no, estos txoizu, jode, txoizu, son pa, tengo que llevar yo. No puedes llevar nada. Esto vas a coger cuando vuelvas para acá. Estarán ahí. Estarán ahí. Ahora que adoran con esa barra de garanta. La otra, el de que se jatan. Esa botella, ese pito. Nora, si jugaste, en momento de tal. Zer espero zenuen joan zinenean adibidez?
Zer esan zizuten? Guinean, egon izan. Bai? Bai. Zasuek esan ekiten... Emek amerikanu batek erabantago. Tio filo. De torri zanean zabazten, nibes. Sartu da. Abi egin... Bea... Zopila men. Bai. Da... Erarekin fuera dana. Genuzten da behi. Bai. Eran. Bai. Eran. Bai. Eran. Asko. Asko. Zuen etxe jajiko. Bai. Kantan beti bot lego txeren jo. Zizu bere izena? Bai. Aitxitek. Ez da, bestien asko daten zuena. Teofilo esan duzu edo zeizan izena? Jose Luis da. Ah. Enkargeu da. Na. Beste gehiago bat zan. Aztu bat gehiago. Kantan da. Guran etxe beti botilie. Da. Aztu bat gehiago da. No bebas. Si haces lo que te digo yo, mando yo, y ese ya estás preparado para Américas. Con ese médico, Anata, no tengo buenas ganas de ser médico, que yo tampoco estoy jodido. ¿Esa no quiso usted la 25? ¿A casa? ¿Cuándo esa no quiso usted la 25? ¿Ya? Bai, mamotzen. Bizitza. Zure partez. Bizitza lortasko horretik zain. Seguro baiet. Ez garrik asko. Ez da, ez garrik. Bizitza. Siento, honatzen.